Gaur ekarri nahi nuen ideia edo provokazioa, Siseken hitz batzuk erabilita ekarri nahi nuen, berak esaten zuelako totalitarismorik eraginkorrena gozoa izango da, ez? Nork totalitarismoak zer eraginkortasuna bilatuko duena eta nola gainera ze forma hartuko du horrek eta da gozoa, ez? Orain arte ezagutu izan dugun errepresio bortitz, errepresio oso nabarmen horretatik pausuak ematen ari da, errepresio leunago, errepresio implizituago izan dadin, baina horrekin ere eraginkorrago izango dana. Nik nahi, ez nuen nahi, alako diskurso oso tremendista egitea nahi, errepresioa ulertarazteko edo errepresioa interpretatzeko, baizik eta nahi nuena zen hain zuzen ere esatea nolakoa izango da errepresioa jakiteko nolakoa izango da errepresioaren aurreko erantzuna edo errepresioaren aurreko protesta edo positiboki esan da errepresioaren aurreko alternatiba mai gainean ipini nahi dena. Dialektika bat dago, komunikazio bat dago, botere eta kontrapotereren artean, nahi bada herria eta kontraherriaren artean dagoena, eta azkenean nik gaur nahi nuena zan pixkat azaltzea errepresioa horren ostean laberi tokatuko saiolako azaltzea, interpretatzea eta mai gainean ipintzea nolakoa izango da bera errepresio horren aurrean, ukazio horren aurrean, totalitarismoaren aurrean jartzen duen protesta, jartzen duen erantzuna, jartzen duen alternatiba.